Ariketa honetan, osagai elektriko berri bat erabiliko dugu. RGB LED-a. RGB-ek red, green, blue adierazten du. Hau da, gorria, berdea eta urdina. Kolore horiek eta beren kombinazioak eman ditzake LED honek. Lau hanka ditu. Katodoa. Besteak baino luzeagoa da. Negatiboa denez lurrera konektatu behar da. Gainerako hiruak, bakoitza kolore bati dagokio. Adibidez, erre, red, gorria jartzen duen hankari, elektrizitatea ematen badiogu, LEDak argi gorria egingo du. Az gaitezen, pausoz pauso. Lehenik, RGB LEDa prototipo plakan jarriko dugu. Hanka luzeena, gainerako hankak baino zutabe bat aurrerago konektatuko dugu. Horretarako, hanka pixka bat okertu beharko dugu. Ondoren, RGB LEDaren gainerako hankei 220 ohmeko erresistentzia bana jarriko dizkiogu. Gogoratu, erresistentziaren hankak dagokion LEDaren hankaren errenkada berean egon behar duela. Jarraian, erresistentziak 9, 10 eta 11 pinekin konektatu ar-ar kableak erabiliz. Gogoratu, kablea erresistentziak libre daukan hankaren errenkada berean jarri behar dela. Orain, RGB-aren katodoa, hanka luzea alegia, lurra pinarekin konektatuko dugu ar-ar kable bat erabiliz. Amaitzeko, Snap for Arduinon programa hau osatu behar dugu. Semaforoaren, erronkakoaren oso antzekoa da. Lehenengo, hiru koloretako argiak itzaltzen ditugu, aurretik piztuta baleude. Ondoren, beti begizta batean, argiak txandaka piztu eta itzaltzen ditugu, gorria, berdea, urdina. Orain, erronken txanda da. Lehenengo erronkan, kolore sekuentzia desberdin bat egiten saiatuko gara. Bigarren erronka berriz, honakoa izango da. Bloke bat sortu, pin zenbakia eta itxaron denbora pasata, eta aurreko sekuentzia bloke berriarekin egitea. Animo!